Nire aita Angel Elejabarrieta Villota zen, bilbotarra, San Francisco auzoan jaioa, eta sozialista zen familia batekoa. Nire aita Claudia González Díez, Santutxukoa, Olleriaskoa, hor egoten da batzutan ez da, Olleriaskoa, Bilbokoa, eta bere familia, baita ere, igual hain ideologikoki ez ziren sozialistak, baina bai, esango nuke langile familia eta hortik, ideologia horretatik. Aitaren aldetik, bere aita, Teofilo Elejabarrieta Oñate. Bera zen Jurretarra eta joango zen Bilbora bizitzen. Eta bere aitaren ama, Carmen Villota, Villotacea. Bere gurasoak Burgostik etorri ziren, eta nire amama aitaren aldetik oso pertsonalitate sendoa zen, berak San Franciscoko hainbat historia beti kontatu izan dit, ze, mila bederatzireun da, mendearen hasiera, harreman eduki zuten Indalecio Pretorekin, bera zen Indalecio Pretoren emaztearen laguna, Perezagoaz sindikalista bebai hoien laguna, eta izan da emakume bat oso potente. Zure aita zenbat nebarreba izan ziren? Izan ziren Felix, Teofilo, Carmen, lau izan ziren. Felix, Teofilo, Carmen eta bera, Angel. Bizi ziren, eta... Bizi ziren, lehenengo San Franciscon, Komenio Bergaran nire amamak zeukan etxe bat, eta, hor jaio ziren, hor, etxe horretan, zeukan logela bat, ze hor mediku bat zegoen, eta putak pasatzen ziren egiteko rebizinoa eta holako gauzak ez. Eta, hor bizi izan ziren, eta gero Zabala kalera joan ziren, eta hor